Bueno, ni Miren Villela Beitianaz, Mungiako institutoko irakaslea naz, hainbat urte daroa da hemen. Mungia herri ertaina edo omen da 17.000 biztanle inguru ditu. Herri barruen ba, gitxi gora bera 8.000, 8.000-9.000 eta besteak auzoetan nahiko lur handiak ditu. Eta instituto honetara etortzen diren ikasleak batez ere Mungiako eskolatik etortzen dira gehienak, baina batxilleratora baita ere Ventades ikastetxetik, eta DBH-era inguruko herrietako ikasleak ere etortzen dira, Gatikekoak, Bakiokoak eta abar, bueno, Arrieta eta abar. Ikastetxe hau, bueno, hiru edifiziotan edo eraikuntzatan banatuta dagoz, bueno, batuketa egin zen orain dela urte batzuk. Orain gagoz lehenago institutoa, batxilleratoa zen tokian eta gaur egun ere batxilleratoko lehenengo eta bigarren mailak ematen dira. Badauka beste eraikuntza bat han lan heziketako zikloak ematen dira, maila hartainekoak eta goi mailakoak, eta hirugarren eraikuntza batetan DBH. Guztira 600 piku, orain ez dut gogoratzen ondo, 600 piku ikasle ditugu eta ia 100 irakasle. Esan hasiera baten izen zen apostu pixka bat pertsonala. Honetan eskerrak emon behar dautzedaz gure zonako berritzeguneko Adela Fernandezeri. Ze, berak bialdu ustan proiektu honen konbokatoria eta bestela ni enintzen konturatuko. Eta irakurri nebanean konbokatoria, pentsane ban, bueno, honelako gauzakuk egin jedekuz. Egin da daukaguz eta lehenagotik eta duela hainbat denbora egiten hasi ginen. Hasi ginen apurtxu bat lan egiten HTB edo hizkuntzan trataera bateratuarekin. Orduan, hizkuntzak era koordinatuan emoten eta bar. Da, askotan, olako lanak egiten genduzan proiektuen bitartez. Eta proiektu guztiek euken bukaeran ekoizpen bat edo produksio bat. Eta produksio gehienak zerikusia euken ba, 2.0 tresna edo baliabidekin edo presentazio bat egin behar zala edo grabatu behar zela zerbait eta horrela. Eta apurken, ba, berritzeguneak emondako materiala eta proposamena lantzetik geure material propioak egitera pasatu ginen. Eta orduen, ba, bueno, glosterrak erabiltzen, saiteak erabiltzen edo apurtxu bete nastatzen, eta holan. Eta proiektua ikusi gendunean igez ustailan, ba, pentsatu gendun, bueno, ibili gara honetan, eta inoiz ez tozku inok ezetan lagundu, ez erremon, bueno, ba, guazen, aurkezten ia lortzen dugun, baliabideen aldetik behintzete errestasun gehiago. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, nire ustez, bueno, euskararen garapenaren arlo importante bat saretik pasatzen da. Batez ere, gizartean euskarak lekuren bat bermatu edo behar badau, hor dauka, oinen, bueno, ekonomian esaten dana nicho de negocio, ez leku apropos bat edo gune bat garatzeko. Eta lehenago batetan ba, egin gendun baita ere hezkuntza hartu gendun, eta nik uste dut hezkuntza hartzea hizkuntzaren txat oso garrantzitsua izan zala, hizkuntzaren garapenaren txat, baina gizartea pixka bat albo batera itxi gendun. Eta sare hezkuntzak eskaintzen dauzkuna da, gizartearen nola baite, gizarteko presentzia edo gizartean egotea bideratzen deusku. Bueno, esto es cuidado, el tema de la checo, está. Hombre, un poquito. Bueno. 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 Bueno
Kontinu, ba, enik uste dut, zabiek induela, bera, esan dit palankari bat dira dela, hobetzen dut dela, ikusik dugu, bai. Zer, itxura hona duka, bai, zure baina ikulita guan da, gazta. Ba, hori zukin dozulako. Bueno, hori izango da, ba, baina ikusik dugu. Bakarrik esan du ningo. Ez laguntza izan behar nuen zabirena, bestela... Jo nekarretu dago bere lana eta ja, youtubera igonda eta publikatuta dago, orduan ikusiko dugu aportxo bat zelan gelditu jako. Jone? Lehenengo lana beti dago bera. Ah, bueno, bueno, bueno.